Hitz bat sortzen da aurretik ideiaren bat egon delako. Eta ideia kateatuz, letras letra hitz multzo bat sortzen da. Esaldi bat, paragrafo bat, liburu oso bat sortzen da, milaka liburu ezberdin. Bakoitza estilo eta formato ezberdinekoa, denak bakarrak. Horietako bakoitza irakurle batentzat berariaz egina izan da, milaka ideia, milaka liburu eta beste horrenbeste irakurlerentzat. Argitalpen bat idazteko ideia sortzen denetik argitaratzen deneraino egin behar izaten zaizkion ukituak zenbaezinak dira. Aldagai batzuk ezagututa eta beste batzuk ezagutu gabe hasten den prozesuak egileak ditu iturburuan edo sorreran, eta argitalpen zerbitzuak egingo duen lana amaierako muturrean. Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuaren eginkizuna da gure unibertsitateko ezagutza arlo guztietan materialak argitaratzea. Horrela, ezagutza zabaltzen dugu. Horrela, unibertsitate eremua osatzen dugun guztion eskura jartzen dugu ezagutza argitalpen formatuan. Irakaskuntza eta ikerketa argitalpenen bidez elikatzea da gure helburua. Ezagutza arlo guztiak 5 jakintza arlo handitan antolatuta ditu argitalpen zerbitzuak. Zientzia esperimentalak, osasun zientziak, artea eta giza zientziak, gizarte eta lege zientziak eta ingeniaritza eta arkitektura. Aipatutako 5 jakintza arlo horien arabera antolatuta dago gure argitalpen kontseilua ere, eta kontseilukideak dira dagokion ezagutza arloan argitalpen bidezko kudeaketa zaintzen duten pertsonak. Gure argitalpen zerbitzuak 1992an hasi zuen bere ibilbidea, eta ordutik hona eraldatuz joan da. Orduan, zenbait pertsona izan ziren proiektua abiarazi zutenak, eta hainbat izan dira gurpil honek martxan jarrai dezan bulkada eragin diotenak. Ibilbide horren emaitza dira gaur egundaino gure erregistroetan ageri diren 4.696 argitalpenak, liburuak eta aldizkariak kontuan hartuz. Horien artean, 30 serie eta bilduma eta 20 aldizkari ditugu martxan. Horretaz gain, urteroko egutegiak, taula periodikoak edo munduko hainbat bazterretan egindako kongresuetan zintzilikatzen diren posterrak ere gurean inprimatzen ditugu. Punta-puntako lanak argitaratu ditugu. Horren adierazgarri dira gure lanek jaso dituzten sariak. Guztira 14 lan izan dira sarituak. Aipatutako sariez gain, gure hainbat aldizkarik, seriek eta bildumak Fezitek, Anekaren eta Uneren laguntzarekin antolatzen duen akademiako edizioaren kalitate zigiluak jaso dituzte. Bereziki, euskaraz eta gaztelaniaz argitaratzen ditugu lanak, baina ingelesez ere argitaratu ditugu liburuak, eta frantsesez, italieraz, latinez, portugesez eta alemanez ere bai. Baita grekozko edo errusierazko testuak dituzten liburuak ere. Arima pizten duten liburuak, ideiak argitzen dituztenak, ikasteko grina sortzen dutenak, harrapatzen gaituztenak, ezagutzara hurbiltzen gaituztenak, irudimena berpizten dutenak, bihotzera iristen diren liburuak. Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuak posible egiten du hori guztia. Atea jotzen duten ideia guztiei forma ematen